Egun ondenai, ongi etorri, San Sebastian bezperan, Donostiko udaleko txistulariak, hemen Donostia inguruko txistulaian laguntzaz, Metal Boskotia, Atempo, Abesbatza, eta beste hainbat gonbidatukin, oitxuraz egiten dugun kontzertu ontara Donostia, ardatz harturik, hartzen dugun, emanaldi txiki ontara. Bienvenidos todos. Hemos comenzado con un paso doble de Antonio Peña Igoñi. Antonio Peña Igoñi fue un músico, pero sobre todo se le conoce por su faceta de crítico musical y crítico taurino también. Y pasó la mayor parte de su vida en Madrid, pero siempre que podía subía a San Sebastián. Eta Donostian, hau dugu, ez zuen asko idatzi, baina idatzi zuen murritzako zatiak gaur haitu dugu. Donostiko kantak eta asko mate zituen. Eta guazen kontzertuari jarraipen ematea. Sarriegi ez ezaguna. Raimundo Sarriegik dena dakigu, tanborradako doinuak, eta beste idatzi zituen. Badatu bi pieza joko ditugu orain. Lehendabizikoa, bi pieza hauek, berezitasuna badakizute zein den. Las dos piezas que vamos a interpretar a continuación se tocan el día de mañana y pasado, en las medallas al mérito ciudadano y en el tambor de oro. Lehendabizikoa da alkate soinua. Alkate soinu horrekin, gonbidatuak sartzen dira pleno aretoa, garaibateko dantza aretoa zena. Eta ondoren kontrapas bat, ohorezko kontrapasa deitzen joguna, eta kontrapasoi erabiltzen da omenduak, omentzeko hain zuzen, gonbidatuak edo omendu bezala. El contrapás tiene una particularidad, y es que Raimundo Sarriegi era muy amigo de Eusebio Basurco, hasta tal punto que Eusebio Basurco, chistulari municipal, director de la banda municipal en aquel entonces, de la banda municipal de Chistularis, de aquel entonces, le puso de nombre Raimundo a su hijo y Raimundo Sarriegi lo ahijó. Y este le dedicó el contrabás que vamos a interpretar a continuación. Eta hortarako dantzari bat izango dugu baitare, Añorgatik etorriko zaigun Nerea Unanue. Alkate soinua eta ohorezko kontrapasa.
abesten hasiko gara. Bi autore ekarriko txugu gogora. Lehendabizikoa Ricardo Sabadie, aurten 100 urte betetzen dira, bera jaio zela. Beak esaten du entrevistadatin, yo nací en el Buen Pastor y me crié en el Campanario. Mi gran amor es San Sebastián, esaten zuen. Musiko bezala, lan bat, baina bere ofizioa etzen musikaria izan, baizik eta aseguru saltzaile. Eta gaur joko dugu zortziko bat. Vamos a interpretar un zortziko escrito por Ricardo Sabadie, cuya letra la compuso Manuel Lekuona. Eta beste autoria, berriz, Tomas Garbizu dugu. Bea lezoarra izanik, Donostira etorri zen, bertan lan intzun, konservatoioko katedratikoa izan duzen urtetan, organistare bai, musikari, originala, Donostiaz maite mindua baitare. Eta beak, sortuzun bigarren abestia kantatuko duguna, izenez Donosti. Agurtxoko maitia, zortziko, de Sabadie, y Donosti, canción escrita por Tomás Garbizu. Eta horretarako, gonbidatu berezia izango dugu, zuekin Aizea Muñoz.
Arkaitz dantzataldeak, Añorgatik datorren dantzatalde honek, aurten 100 urte betetze ditu. Gutxi pentsatuko zuten 1926an, cuando la empresa de la cementera Arrezola contrató a Luis Lorenzo Pujana para que enseñaran a bailar a algunos chavales que andaban por Añorga. Vaya así, para quedar bien un poco en el barrio, ¿no? Ez zuten pentsatuko 100 urte ondoren uhandikan dantzatalde horrek segide eukiko zunik. Eta handikan datoz, eta dantzatuko digutena da, izango da, ezpata dantza. Eta ezpata dantza ondoren, bestelako pieza bat, beste dantza bat, bestelakoa, polka bat. Jose Antonio Santestebanek sortutako inauteritako polka. Orduko izango dugu protagonista berezi bat, normalin gordian han eukitzen dugun han maizar bat, ikusiko zute, ikusgarria, marimba tresna, ua izango da solista. Baina, hasteko ezpata dantza, eta ondoren, inauteritako polka. Esan bezala, instrumentu handia da eta garraiorako bere denbua berdu. Kontatuko dizuet, Jose Antonio Santesteban oso musikari garrantzitsua Donostian. Bere atxa, Jose Juan Maisuba, beste ez askotatze garrantzi gehiago eukizun, 19 mendeko Donostiko musikan. Eta hau oso laguna Antonio Peña Igoñina, ua Donostira etortzen zenin, zaioten zen, Jose Antoniok Santa Mariako lanak bukatu zai, elkarrekin zozer hartze joteko. Bueno, eta ja gauzak prest daudenez, deituko dugu tresna honen solistari, Francisco José Lera.
aurten badakizute beste efemeride bat gehiago. Indalezio Bizkarrondo Bilintx hiltzela aurten betetzen dira 150 urte. Badakizute, Indalezio Bizkarrondo etxe hontako konserje izan zela urte luzez, bere lana hau izan zen. Badakizute, lehengu une ondo nitzani Wikipedian bilatzen, abertze esaten zuten behataz. Eta da, bitu. Umore gazi gozoko idazlea, umore itxuraz azalekoa edo mamirik gabea, baina munduaren garratzetik babesteko gotorlekutzat hartu zuena. Escritor de grandes sentimientos que no tenía vergüenza de mostrarse desnudo ante el amor, precisamente en la época en que reinaba en la literatura una tendencia que prometía prescindir de toda confesión interior. El ojo agudo y la pluma más afilada de Bilintx quedan muy visibles en sus poemas satíricos. Dibujaba siempre bien las principales pinceladas de la sátira, pero sin crudeza, guardando siempre una sonrisa compasiva y sin venganza. Ez da erraxa? Bueno, eta Bilintxen lanaren hiru zertzela da ekarriko txugu. Lehendabizikoa epigrama bat izango da. Epigrama bat pobriaren suertea izena duena. Buruz ikasi dut bainoen azpilatzen, horrega irakurringot. Beste alibilorik pobrik ez daka. Neharrez jaio eta bizi arrastaka. Galtzarbean, kolkoan, non nahi arraskaka. Erropetan koipea, zikina eta kraka. Jendeak ikustian hartutzen du nazka. Denak pasatzen zaizka ondotik presaka. Nahi baldin badu ibili kalean bueltaka, ateratu orduko etxetik ananka, mutil txikilak ditu atzetik milaka, azenaio edo patata tiraka. Zakurrak ere hasten zaiozka zaunkaka, abereak tiratzen diote pullanka. Danak, kristauta bere, guztiak txandaka, izara joa dute ibiltzen burlaka. Batek hobe luke izan pobre baino, kaka. Eta Juan Bilintxek gertakizun bat, bere umorearen adierazgarri, aurrekoa bezala, noski. Las dos próximas canciones que vamos a interpretar son versos de Bilintx, pero tienen una particularidad, y es que son melodías nuevas. La primera, Potajiarena, pues cuenta la historia de cuando Bilintx se fue a Oiarzun, bonito pueblo, por cierto, pero se encontró con un cura tragaldabas, que se le comió el potaje y él tuvo que volver con hambre a Donosti. Eta hori da Potajiarena berso saila kontatzen duena. Eta doinua izango da Txirrimirri eta Txiribito honek bere disko baterako sortutako doinu bat. Osea que bertso zarra eta doinu berria. Eta bigarrena berriz oso ezaguna, behin batian Loyolan. Eganek egin zuen bere bertsio berezia, Amerikako John Denverren doinu bat egokituzun Bilintxen bersotara, edo alderantziz. Kontua da, resultadua oso arrakastatsu izan zela. Eta hortarako izango ditugu bi abeslari, haizearen ikasleak. Dos jóvenes cantantes que nos interpretarán Potajia y behin batian Loyolan. Maria Jaunarena eta Erik Carrero. Pelota jokatzeko jartzungo plazan,
Partiduak okatzez bukatu zanean, ostatura joan nintzan zuzenean, mailerakana ekartzen hasi ziranean, apaiz bat zerbitzan zan aurrenean, txartu zan bere barrenean. Tragatutzen zituen iarta ezeak, ezen olako dina zetozen klaseak, ekarri orduko zeuzkan tripara paseak, kortasiak gabeko txapela luzeak, harek nahikoak kantan iberriz gozeak. Geroztik ostatuan sartu ordurako, galea egin gabe zetik lakako, geroztik zapaizako tedanarako, ez apaiz jaun guztiak igual diralako, baizik batek bildurra sartu zidalako. Harekin izketa bat, nahi nuela izan, erantzun zidan, atsegin arnezan, adituko zidana, zer nahi honesan.
Hala ere zaude, oraindik ezkongai, ezkongaitezen dio, izan zadazu gai. Ematian loiolan, erroneria zan, antzen ikusi nuen, eskatzabat plazan, zoria baino ere, harinago dantzan, gura zenbait polita, hain politika zan. Vale, vamos. Vámonos. Bueno, badakizute, Bilintxek hainbat eta hainbat kanta ditula, hasierako pasodobrian entzun dugu, zaldi zuriarena, beria da. Gero, bestelako rapsodia batinera talduko dira bere bersun doinuak eta bersuare bai. Biz bat ingo dugu, jak hemen gauden bi abeslariak nahiko txuko nahi judia, ezta? Bai. Ba, Bilintxen mando baten gainean, munto baserrian gehiatu zin, bazkaltzeko, arraigorri batzuk. Eta hor nola saltzen den Bilintxen laguna, mando baten gainean eta Bilintxek izin isilik ganeon. Eta botazion bersua. Mando baten gainean. Mando baten gainean domingo kanpaina, ez zijoan utxikan mandu horren gaina. Mando baten gainean domingo kanpaina, ez zijoan utxikan mandu horren gaina. Azpian dikuan amandoadek baina, azpian dikuan amandoadek baina, gainekoa ere badek azpikoa haina, mando baten gainean bustialak baina. Berriz esaten banak indaleziko moko, ez horrak hautsi arte ez diat lakako. Berriz esaten banak indaleziko moko, ez horrak hautsi arte ez diat lakako. Goatzen zazte,
ez da enbeste Juan Inazio Iztuetaren liburua publikatu zuela, eta 200 urte, eta pasazila, eta Juan Inazio Iztueta gogoratu genuen. Añorgako arkaitz dantza taldeak Iztuetarekin ari zuzena du. Haren ikasle Olano, haren ikasle Pujana izan duzen taldearen, lehendabiziko maisua. Eta, badakizute Iztuetak Gipuzkoako dantza asko bildu eta partituran jarri zitula eta pausoak nola zian. Agian ez dakizute, los bailes guipuzcoanos del ciclo de Broqueles consisten sobre todo en tres partes muy diferenciadas. La primera la suele bailar el capitán, buruzagileak. La segunda, el grupo entero, hacia los 4 lados de la plaza. Y para acabar, hacen un juego con el material que, en cada momento tengan. Pueden ser broqueles, makillak, ustaiak, dena delakoa. Gaur, arkaitzeko dantzaiak, ingo digute exhibizio bat, preparatu digute exhibizio bat, baina taldean ez hainbeste baizik eta buruzagitan eta dantza hoien jokotan oinarritua. Buruzagileak dantzatzen duen 8koa libria da, hasiera batin. Naiz eta gaur egun ikusten dugun 8ko gehienetan berdintsuak izan, o berdinak ez esatetik. Gaur ikusiko zute, hoi ez dela hola, Iztuetak esaten zuen, buruzagi bakoitza exhibitu berdula beria, eta hauek hala egiten dute. Brokel dantza, makila handi dantza, eta ustai txiki dantza erabiliteko hauen exhibizioa gozatzeko.
Harri-harria, Nahiko nik, sasoioi. Bueno, una pequeña rapsodia de aires netamente donostiarras. La música, muchas conocidas, otras no tanto. Musika ez du bere indarra galdu. Letra, akordia, bueno, pixkat batzuk obsoleto xamarrak gatu dira, baina musika ez. Eta gainea, azken batin, honek akusten digu gu nondik gatozen, zein gean, eta guri dagokigu pixkat, bueno, jakitia nortzu garen, gio, etorkizun batin, hobetzeko. Gozatu zatute ba, Donostiarren abestiak, tartean bilintxen batzuk bai.
Cari, bye, bye, bye. Bye, bye, bye. En la segunda habitación Chimpún. hay una chica muy guapa, que se llama Encarnación, porque se trae de muy grande reputación. Bueno, hemen jugu Kresalako aur damorra da, bere elkarteko ereserkiakin sartu dira. Aurten betetzen dira 100 urte, Manuel Zufiaurre, Cabañas, Kiriko bezala ezaguna agian, 100 urte hiltzela. Badakizute Kiriko, berez getariarra izanik ere, Donostiarra etorri zen bizitzera, Guerra Carlistan ondorioz, y Carril le designó como patrón de la trainera donostiar. La trainera que representaba a Donostia. Con una condición, que él escogía los remeros. Bueno, 100 urte, bost kontxago bandera ekarri zituen patroia hiltzela. Kontua da, haren biloba Amaia Bontigi, denak izautzen dugu, 31 de agoston, ez da espaldila, 31 de agoston bizizenak, guetako batei esan zion, tengo una vecina de patio que me canta una canción sobre mi abuelo, eta honek esan dio, oye, pues ya me interesaría recoger esa canción, a ver cómo es y tal. Eta alexein zion, kantatu zion, eta honek atonduzun, eta oantxe joko dugun, paso doble bat osatu dugu. Paso doble horrek izena du Kiriko, eta letra holazten da. Dicen los de San Pedro que no se presenten los de San Juan, porque ha dicho Kiriko que en Santa Clara les va a dejar. Kiriko, paso doblea.
eta gaurko saioari bukaera emateko, ohikoa dugun bezala, eseita, zuri jarri gabe, bat emate igual. Esta canción hay que oírla y disfrutarla, pero sentaos. Donostiako marcha. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, dena gustu gaude hemen kontentu xamar, ez? Itxea joteko presa hondilik gabe, ezta? Bueno, badakizute urtero bezala, bis bat preparatu degula, mina ez egit, ingo aldugu, bisa, bai? Ez dut ondo haitzen, bai, bueno. Esan du leno, Ricardo Sabadie jaio zela 100 urte. Badakizute bere kantarik ezagunena zein den? Bate minio gehiago jakingo dute. La canción más conocida de Ricardo Sabadie, ¿cuál es? Bueno, pues con esa vamos a terminar el concierto de hoy. Abestia oso ezaguna da, zuek kantatzea gonbidatzen zaituztegu, eta jai onak pasa, eta gora Donostia.